Behin kirofanotik aterata, lehenengo gutxi gora bera 2 orduetan, amak zainketa berezi batzuk behar ditu, eta horretarako erditu ondorengo gela batera eramaten dugu. Gela horretan, ama, umea, emagina eta amak aukeratutako pertsona bat egon daiteke beraiekin. Ebakuntza ostean, amak zainketa zuhurragoak beharko balitu, anestesistek kontrolatutako aretora trasladatuko genuke. Kasu horietan, haurra amak aukeratutako pertsonarekin egon daiteke, amatasun solairuan. Esan bezala, zesarea ebakuntza kirurgiko handia da, eta horregatik garrantzitsua da amaren errekuperazioan gauza batzu kontutan hartzea. Ebakuntza ostean, 4-6 ordu pasata, hasten gera amari edariak eta jateko ematen, eta baita ere sustatzen dugu, azkar mugitu eta bere bizitza normalera lehenbaileen bueltatzea. Ebakuntzan egin dugun zauria ondo zaintzea garrantzitsua da, horregatik beti garbia eta lehorra eduki behar da. Eta baita ere jakin behar da, zesarea bat eukitzeak ez dula zergatik arazo bat suposatu behar edoskitze naturalarentzat. Horregatik plantan dagoen pertsonalak lagunduko gaitu edoskitze hori sustatu eta ondo joan dadin behar diren aholkuak ematen. Ospitaletik etxera joan baino lehen, amak idatzizko informe bat jasoko du, non jarraitu behar dituen gomendioak eukiko dituen. Bai zauriaren zainketan, bai edoskitze naturalan, noiz jarri kontaktuan pediatra eta emaginarekin.